horretan, mendien artean, Masgaren erdian etxe bat zegoen. Bertan, lanbide zoragarria zuen aitona bat bizi zen. Aitona hori jostailu bila zen, eta egurrezko jostailuak egiten zituen. Inguru guztian ziren ezagunak haren aparta. Jostailugileak enkarguz egiten zuen lan. Oraingoan ostera, berarentzat izango den tximeleta bat egiten ari da. Egan egingo duen tximeleta koloretsua. Bukatzear zeukan tximeleta jostailugilea. Egunak eta egunak eman ondoren egurra lantzen, margotan tabatzekoen noiz zitzaizken falta. Alabaina, ustekabean tximeleta lurrera hori eta hegal bat apurtu zitzaion. Ai ama, tximeleta apurtu eginda. Nola konponduko dut? Tximeleta konpontzen saiatu zen jostailugilea, baina ezin izan zion itxetxi hegala tximeletaren gorputzari. Beste norbaiten laguntza behar zuen, tximeleta saskian sartu eta laguntza bila atera zen. Lehenengo, kobazulo bateko sarerara iritsi zen. Argia ikusi zuen kobazuloaren barruan, eta norbait kantuan ere somatu zuen. Kobazuloan sorgin talde bat zegoen lapiko handi baten inguruan. Oitxu pauta zitxo, ekartzat. Kolorekin alegin duzen berriro sorgin taldea, baina zer alferri. Jostailugileak tximeleta hartu eta abiatu zen berriro laguntza bila, tximeleta saskian sartuta. Bide luzea aurretik,
Etsipen handia atzetik, laguntza behar dut tximeleta sendatzeko, bide luzea aurretik. Etsipen handia atzetik, laguntza behar dut tximeleta sendatzeko, laguntza behar dut tximeleta sendatzeko. Hala, aintzira batera iritsi zen gure jostailogilea. Bertan, karpa koloretsu bat ikusi zuen. Zirku bat da! Hori irrifanen botikarekin sendatzen da. Zirkuan pailazoei eskatu zien lagunaza jostailogileak. Pailazoek irribarrearen botika gomendatu zioten. Orduan ikuskizunarekin hasi ziren pailazoa. Alaitu zaitez, zure irrifarre handia, dena aldu. Alaitu zaitez, zure irrifarre handia, lortuko du, bai, edozein tokitan zerbait gaizki badabil, arnasa hartu beharko dezu sakontasunez, arazo diren guztiak desagertzeko, algaraz goza ezazu. Alaitu zaitez, zure irrifarre handia, dena aldu. Alaitu zaitez, zure irrifarre handia, lortuko du, bai. Txirrinda bat konpontzen. ¡Qué cosa, pae! ¡Bicicleta trancato! ¡Vecchio! ¡Trancato de la mecánica! ¡Oh, bella! Aize, tximeleta konpontzen lagunduko aldiatute. Farfales? Bai, tximeleta. È molto facile! Oh, scusi, è molto difficile! Non è vero! Aizu, lagunduko aldiatute tximeleta konpontzen. Butterfly. Dejatu jonez deleterpeaba, bebe.
Zorion bila bazabiltza, ez bilatu kanpoan, zure bihotzaren indarra, munduan mugitu dezake, itxaropena ez da galduko, zure barruan maitasuna badago, itxaropena ez da galduko, zure barruan maitasuna badago. Zorion bila bazabiltza, ez bilatu kanpoan, zure bihotzaren indarra, munduan mugi dezake. Jostailugileak ez zuen ulertu Larrosaren mezua. Hala ere, bueltaka eta bueltaka zebilzkion buruan hitz horiek. Jostailugilea triste zegoen, etxita. Ez zion aurkitzen zentzurik bizitzari. Behin eta berriro saiatu zen tximeleta konpontzen, baina alfel alferrik. Une horretan, tximeleta besoetan hartu eta besarkatu egin zuen. Negarrez hasi zen, eta malkoek tximeleta zipristindu zuten. Orduan argi bat piztu zen, guztia argiztatzen zuena. Sendatu egin zen tximeleta. Hegalan mugitzen hasi eta dantza egin zen jostailugilaren inguruan, inoiz baina koloretsuago. Ordurantxe jabetu zen gure jostailugilea maitasunaren indarrak edozer lor dezakela, baita ezinezkoa dirudiena ere. Etxera itzuli ziren, jostailugela eta tximeleta gutxuna. Aurrerantzean elkarrekin biziko ziren, pozik bizi ere.